Orain dela 24 bat urte hasi nintzen Bergarako arraindegi baten langile bezala, eta gustatu zitzaidan arrainan mundua. Gero, beste arraindegi batera aldatu beharra izan nuen, handik 8 urtera, eta beste arraindegikoa gero jubilatu egin zen. Orduan eskaini zin bere bi arraindegiak, bat Bergaran eta bestea Zumarragan. Nekoa lan baneukan, baina handik orain dela 8 urte, hemen Legazpiko arraindegikoa eskaini zin alkilerrian hartuko nion denda. Eta ez neon oso gogotsu, baina nerea nola ezagutzen nuen lehendik, berak animatu zin eta hartu genuen erabakia baiezkoa. Eskerrak eman nahizkiot Legazpi herriari ondo onartu gaitu delako. Zein arrain ezin da falta arraindegi batean? Arraindegi batean nik esango nuke legatza. Bera da protagonismo gehiena daukana, gehiena saltzen dana. Gero antxoa garaian, antxoa oso gustokoa da, bertako antxoa, Getariko, Ondarroko antxoa oso gustoa jaten du jendek, baina legatza da gehiena. Nola jakin dezakegu arrain bat freskoa den ala ez? Arrain bat freskoa lehenengo gauza brilluan, begietako brilluare bai, eta gaia gorria eukitzea. Gorri. Aipatu ezaguzu arrain ez ezagunen bat. Arrain ez ezagunak txikiak badaude, lehen asko erabiltzen ziren palometa, perlita, orain gutxiago eramaten du jendek ez duelako ezagutzen. Baita ere daukagu sabiron, edo faneka, gero baita ere egiten ditugu arrainak erreza jateko, hamburguesak, hezur barik eta umeak ikasten hasteko. Arraina gustuko ez duela esaten duenari, zein arrain gomendatuko zenioke? Gomendatuko nioke legatza, itsasoiarra, lengoua, olako gauzak, eta kentzen diogu hezur gehiena. Por ejemplo, legatza gelditzen da hezur bate gabe. Itsasoiarra ere bai, lau xerra ateratzen die bakoitzetik eta garbi. Horiek asko erabiltzen dute umek hasieran jateko, opureri botatzeko, eta arraina hezur gabe gomendatzen dio hasteko. Gomendagarriagoa da arrain urdina, baina hasteko txuriarekin errezago. Arrain hamburguesak saltzen dituzuela aipatu duzu. Nolakoak dira? Orain nola hainbeste afan daukan hamburguesak, pentsatu genuen egitea kursillo bat, eta egin genuen hori. Janaria hezur gabe eskatzen dute, eta orduan hamburguesa erreza ikusten dugu. Gaioa ere bai, hezur gabe jartzen dugu xerrak eginda, eta orduan umei hasteko erreza da. Jendeak gauza berriak probatzen ditu, ala betikoari eusten dio. Orokorren gehienak errepikatu egiten dute, oso finkatuta eukitzen dute ze gustatzen zaien eta gehienetan errepikatu egiten dute. Zer da zure lanetik gehien baloratzen duzuna? Gehien bat, familigiroa, jendearekin harremana, gertuko tratu hori, famili bat bagina bezala sentitzen gea eta oso aberasgarria da pertsona bezala ere, ezta? Eta zer gustatuko litzaizuke gehiago baloratua izatea? Gehien bat, ahalik eta zerbitzu onena ematea edo eskaintzea dala gure prioritatea, eta beti ere ahalik eta arrai freskoena eta komenigarriena ekartzea saiatzen gehala, ezta? Zerbitzua zuzena izan dadin. Inoiz gertatu altzaizu norbaitek arrain bizi bat eraman nahi izatea? Noituenka umeren batek bai izaten du ilusioa, ikusten dituenen kangrejuak edo, normalian ez dira bizirik izaten, baina beraientzako ilusio hori izaten dute, umentzako bai da. Hori, gustatuko litzaike baiena sartzea, adibidez, langosta bat edo, baina bestela orokorren ez. Anekdotaren bat kontatuko diguzue? Gabonetan, kliente batek, Gabona ziren horrekin ilusio handiz marisko bogamante batzuk eskatu zizkidan, haien etzan oso konstiente, ze enkargatzen izan, Gabon beten, eta ekarri zitzizkion eta eraman ere bai, baina bueltan etorri izan, pixka bildurtuta esanez, beak ez zola uste horrelako susto hartuko zoni gero prezioan. Eta, holako anekdotan noiz behaz gertatzen dira, eskatzenko garaian, ezkia konstiente, eta gero sorpresak egoten dira. Baina, konpondu zen. Bitrabelen galdera. Nora izango da zure hurrengo bidaia eta bidaia agentzi baten bidez egingo zenuke? Nire hurrengo bidaia, pixka pentsatu eta gero, Romara izatea, pentsatu dut, Roma eta Florentzia adibidez. Eta, agentzi batekin adostea beti ere, komeni da, ez? Beti ere lasaitasun bat ematen dizu, respaldo badakazu, arazoren bat izan ezkero,
eta bai, agentzi batekin egingo nuke. Eta azkenik, zen galdera egingo zenioke Ilintiko hurrengo dendariari? Legazpiko komertziaren inguruan ze aldatuko zenuke Legazpin? Hobetzeko edo eskaintzeko ze karentzi ikusten duzu adibidez?